argi dagoena da, eta datuek esaten dutena da, neska gazteak, 12-13 urtekin ja kirola egiteari uzten diotela, ez? Orduan hor, danok uste dut dugula ardura bat, etxetik hasita, ere, ohiturak barneratu behar dira, kirola egitea, ohitura osasuntsu bat bezala, eta esan dodan bezala, emakumeen alduntzarekin ere lotura duena, baina, klubetan uste dut, hausnarketa sakon bat egin behar dela, emakumeei ere tokia usteko, eta baldintza egoera honenetan egon alizateko tresnak jarri, ez? Askotan pentsatzen dugu zer gertatzen jaki emakumei ez dakit hainbat espaziotara zurbiltzeko, eta agian egin behar dugun hausnarketa beste bata, zer egin dezakegu guk espazio horietatik, bai kirolatik, zientziatik, berdin jata, emakumeak erakartzeko zer aldatu behar dugu, ez? Askotan, hor indarrean dauden egiturak nahiko androzentrikoak dira, eta hori da aldatu behar duguna, eta ikusten ari gara, zelan klub batzutan badauden berdintasunaren aldeko benetako pausuak ematen, jokalarien baldintza ekonomikoak hobetzen. Zein ote dira benetako pausa, izan ere, eta gure bi talderik handinak jartze aldera adibide moduan, eta ez du esan bakarra direnik, eta talde guztietan gertatzen da, ez da, handi zein txikietan, ez? 1 milioi eurotik gorako aurrekontuak dituzte, eta aldiz emakumebek nekez dira profesional talde horietan. Ez eskatu behar diogu, relari, atletiki, egoera hau irautzeko, ez dute konpromiso bat hartu bereien egoerak hobetzeko, urtean hainbeste aldiz, Samamesen Anoetan jokatzeko, azkenean, eta maian esaten nuen, badiru ikusgarritasunera iritsi garela, esparru horretan ondo gabiltza eta eroso gaude danok, eta tartamin gertatzen denez, ikusgarri egiten dugu, baina gero normaltasun badera ez gara pasa, eta hor erronko dira oraindik. Oraindik bidea dago, egiteko dagoela argi dago, eta horrezegatik esaten eban, hori klub barruen zuzendaritza taldeetan hausnartu beharreko zerbait dela, ez? Egia da, eta emakume jokalari galdetzen badiezun, azkenengo urtetan izugarrizko pausoak eman direla, ez? Baina oraindik asko dago egiteko, ez, hor argi dagoena, eta lehen esan da, adibidez soldataren aldetik izugarrizko arrakala dagoela, eta, apurke, nik uste dut futbol taldeek honetan, erantzukizun bat dutela, eta pausak eman behar dituztela. Ematen ari dira, behintzat hori esaten dute jokalariek, baina uste dut oraindik gehiago egiteko aukera dagoela. Beraz, ondo etorriak, ez, berdintasunaren aldeko eta kirol munduan ematen diren edo hartzen diren pausu guztiak, baina kontuan izan da egiturazko arazo bat dela eta eraldaketa bat behar dugula, ez?